Susana Herrera, produktibo ejecutiboa, Jose Manuel Lorenzo, ekoizle ejecutiboa, Eduard Fernández, antzezlea Álvaro Morte, antzezlea Alberto Rodríguez, zuzendaria, eta gidoilaria Manolo Solo, antzezlea Rafael Cobos, gidoilaria, eta Fran Araujo, gidoilaria. Mesedez eseri eta eskuak altxa, txanda emateko. Pentsatu lehen galderak, nik galdetu nahi nioke Alberto eta Rafari, eta Frani barkatu, zein momentutan sortu zen Javier Cercasen liburua egokitzeko aukera. Zer erakartzen zintuen errelato zinematografikotik? Empiezo yo, si quieres. Ni hasiko naiz nahi baduzu? Bueno, la iniciativa partió de José Ekimena Jose Manuel Lorenzoren izenetik sortu zen. Lehenbizi proposatu zidaten niri aukera liburua egokitzeko. Ni aldi hortan beste filme batzuetan egona nintzen eta ez nuen berriro transiziora itzuli nahi, baina nuen Cercasen liburua irakurri egia esan. Beraz, esan zidaten irakurtzazu, eta zer iruditzen zaizu. Eta zoragarria iruditu zitzaidan liburua. Iruditu zitzaidan benetako kontakizuna zela, kontakizun ezaguna, baina beste modu batean antolatuak. Eta horrek errelatu berri bihurtu zuen. Hau da, uste dut transito bat izan zela 20. mendean herrialdearen historioa kontatzen zuelako. Eta gero Rafael sartu zen, eta berbada bera kontatuko digu zein izan zen prozesua. Bai, hor konbentzitu egin duten, bai, egia esan. Denok hori ginen horretan. Hau da, domino antzeko gisa izan zen. Ez dakit Frankek zerbait esan nahi duen. Oso erreixa da, nik ez duen gerra handik eman. Hemen, lehen bai, zorionak sailagatik, iruditzen zait beharrezkoa, eta gainera ardaz gisa aurkeztu duzu zinemaldian, eta Espainiako historia berrian ere oso garrantzitsu du. Álvaro Morte eta Eduard Fernández, asko kostatu zai Suarez eta Carrilorena nola egiten zuten ari zirenean, eta hori izan diteke gauzarik onena, hau da zer dagoen pertsonaiaren atzetik, zorionak, kosta egin zait ia amaierara iristea konturatzeko zentzu zineten eta zuen izenak irakurtzeko egia esan. Eta Alberto Rodríguezik galdetu nahi nioke, ea kontuz, ea ikusi duzun ez, bai, armadak ere erregearekin duen elkarrizketa, bai, Jose Manuelek eta danak, bai, nire jakimina da zer iritzi duzuen sailaz, eta inspiratu duzean gainera David Trebaren Soldados de Salamina lanean. Ez, Davidena ez, bi historio desberdinak ziren, izaera guztiz desberdinekoak. Javierri asko gustatu zaio, egia esan zorionez. Bidali genion link bat ikusteko, eta nigo izero ditzen nion Jose Manueli, haizu Cercasek ikusi ditu atalak. Eta ez, oraindik ez, ez ziolako estekak funtzionatzen, bere suspensea izan du kontua, baina asko gustatu zaio saila. Eta uste du konforme dagoela egokitzapenerekin. Bai, gargauean hemen egongo da Javier Cercas estreinaldian. Bai, esan didana da, bai, liburuaren mamia gordetzen duela, eta hori da esan dezakeen gauzarik onena egile batek. Hemen, Nerea Movistar Plusekoa, hau da, karakterizazioa, egia esan ez zaituztet ezagutzen. Manolo, Álvaro, Eduard, nola sentitu zarete prozesu horretan, nolakoa izan da karakterizazioa? Ez dugu gure burua ikusi oraindik. Ez dugu oraindik saila ikusi itxuan gaude, baina bai, egia da, batzuetan beldur pixkatere ematen duela. Estetikoki jokatzea, hau da, arrisku bat duzu, maskara bat zordezakezu, eta
Sí que es verdad que nos ha ayudado mucho Egia da asko lagundu digula, caracterización karakterizazio para prozesuak, acercarnos al personaje, pero pertsonaiarengana efectivamente hurbiltzeko, creo baina hain que también te zuzen lleva ere a intentar uste hacer dut todavía gainera más de eramaten verdad zaituela lo que te pasa por dentro, lo que pasa al personaje, para que barrutik consigas duzun hori reflejar realmente vea adierazten, más allá de eta la lortzen nariz duzu postiza que te han jendeak puesto. be Porque la ciencia sudur es muy grande, gezurrezko está justo horretatik ahí. harago joatea, ez? Entonces, por Beraz, un lado te ayuda alde batetik laguntzen y por el otro dizu, lado te eta fuerza beste alde a batetik behartu intentar, egiten bueno, zaitu pues hacer un trabajo todavía más lan exhaustivo. ale eta zorrotzagoa egitera. Un equipo de Zorionez caracterización karakterizazio espectaculares. Sí que es verdad bikaina que izan nosotros en el dugu. proceso, Egia da, aunque en las pruebas sí que dudamos probetan de ere muchas zalantzan como gondela izu jarriko dugu, quedará ez dugu falso, no quedará jarriko, falso, que será faltsu una geldituko marioneta lo da que edo estaremos viendo. ez, Y bueno, txotxongilo al bat final izango da apostamos ikusten duguna, eta azkenean, bai, ponerla, en mi caso, nire kasuan, bai, edo nire kideek daukaten karakterizazio osoa. Eta azkenean, oso pozik gaude que estábamos eman dugun irudiarekin. te imagino que a mis compañeros también. Eta uste du nire lankidentzat ere prozesu horrek lagundu egiten dizula, konektatzen pertsonaiarekin. Eta ni oso pozik nago jaun horrek egin duen iruzkinaz joan berri da. Bueno, bere gauzak egingo zituen egiteko, bueno, kosta egin zailan izagutzea. Nik ez dute zer eramaten, hila atzeran, betaurreko batzuk eta hemen olako gauza batzuk, gauzatxo batzuk hemen aho barruan. Ze ahoa, nik pentsatu nuen ahoa, Karriloren ahoa. Berak oso desberdina du, berak ez ditu Espainiak eta hola marratxo bat besterik ez dauka, eta saiatu nintzen marratxo hori aurkitzen, eta gero hor nolabaiteko indarra emateko pertsonaiari. Kontua zen Karriloren espiritura mamira hurbildu nahi izatea, eta gehiegi sakondu gabe zuzendariaren iruzkinean. Karrilok bezain motela hitz egiten bali baduzu, Karriloren atalak 2 ordu irangoitu, beraz, nuen horren poliki hitz egin, baina bai, polita izan zen, eta benetan lan harrigarria izan da. Eta esan zidatenean, Santiago Karrilorena egin behar duzu, ostras, baina segun eta zeinek esaten dizuen, Alberto Rodríguezek esaten badizu, badakizu esku honetan zaudela, eta piztinara jauzi egin dezakezula, zain duengo zaitula gustu handiarekin. Quizá ellos lo tenían muy claro, yo no tanto. Eta nik ere neukan hain argi, hain erresa izango zenik. Hola, buenas tardes. Arratsaldeon, usten badidazue galdera pare bat egin nahi ditut. Lehenengoa Rafari nobelatik haratago ea hau handitu dituzuen pertsonaia historiko hauen elkarrizketak, eta bigarrena eta Jose Manuel liburura hartu duzu oinarri gisa, hau da, erabiltzen duzu asko oreka erregearen irudia alde batetik, eta bi Espainiak dena oso sutil agertzen da. Lehena bizi zein, bueno, novela uste duela urtez egon ginera dokumentatzen, Javier Cercas horrela ibiltzen, oso dokumentatuta, hiperdokumentatuta zegoen, guk nahi izan genuen antzeko lan batekin, iturretara jo nahi izan genuen, ze horretarako leku beretik pasatu behar genuen, eta hilabete asko izan ziren, etengabe dokumentatzen ibili ginen, etengabe ikertzen, eta Gidoiak ere izugarri lagundu zigun, etengabe egin genuen ikerketa lana. Eta maiezina egia esan. Eta egokipenari dagokionez, aspaldidanik nahi nuen zerbait egin transizioaren inguruan, iruditzen zitzaidan oso interesgarria zela, gazteek ezagutzen ez zuena. Hau da, danik etzean gogoratzen zen Suarez, gertatu zen Espainian, eta, bueno, 5 urte egon nintzen egia esan lanean hildo batetik, bestetik, saiatzen nola kontatu, eta azkenan Zerkasen liburuarekin topa egin nuenean, eta irakurri nuenean, egundoko liburu piloa irakurri zuen gaiaren inguruan, eta esan nuen, bueno, hau egin nahi nuen, hementxe dago info guztia. Eta zorionez, garai hartan, une hartan, Domingo Corrali eskerrak eman behar dizkiot, batez ere Domingori nire ondoan jarri zena, berak ikusi zuen zer egin nahi zuen, nire bihotzean dago, eta denon bihotzean,
bera gabe Movistarrei kostatu egingo zitzaion honetan sartzea. Eta Domingok iradoki zien, zergatik ez goaz Alberto ikustera. Eta nik miresten dudanez, Alberto beti ikusi dudanez, oso hurbil egon nintzen berarengandik. Hau da, loteria tokatu zitzaidala iruditzen zitzaien. Zuk uste duzu nahiko dula? Hori irakurri zuen, eta Alberto eta Rafak, gero Fran ere sartu zen tartean, baina Albertok irakurri zuen, ni ere presnengoen egokitzeko, eta pixka bat eman zidan zuen ikuspegia, ideiari partekatu genuen, 3 traidoreak bakoitza atal batean, epaiketari oso zaila izan zena, konbentzitzen nire burua, ze bere ideia izan zen. Hau da, kolpea laugarren atal basati horretan egitea. Beraz, Alberto, Fran, Rafa, eta gero Kastina, osoa, ni egia esan, 5 urte pasa ondoren, pentsatuz hau egiten banuen jubilatuko nintzela, benetan, uste nuen loteria tokatu zitzaidara. Hau da, nire ustez egin dudan gauzarik zoragarriena, bai ekoizle gisa, hau da, bere ondoan, eta talde honekin batera lan egitea, Manolo, Álvare, Eduard, zinematografiako sari nazionalan nire inoiz entzun dudan diskurtsorik onena, joan den egunean saria jaso zuenean, Susana, Cristina, jende askori Movistarrekoari, Manuela nire ondoan egon da egun osoan, ekoizpenean lagundu di, baita ere sopako jendea, kartel zoragarria egin dutena, Helio eta talde guztia ikaragarri zaintzen digutena, beraz nago. Loteria tokatzen zait, ilargira bidalein haute, hau izan da ilargira joatea Alberto Rodríguezekin, bere eskutik. Por favor, levantad la mano cuando tengáis. Mesedez hartu eskua, galdera bat duzuen bitartean. Galdetu nahi diot, Albertori egokitzapen bat izan da, liburuen egokitzapena egia da, garai historiko batera itzultzea dela, jadanik zure filmografia landu duzuna, eta galdetu nahi nizuke ea gaur egungo zinemak jaso berrituela episodio historiko horiek eta plataforma baten bidea ditartez egin behar dela. Hau da, hori da modu bat behintzat irisgarriagoa izateko. Bai, egia da bi gauzak, plantatu dituzun bi gauzak. Sensazioa dut, lehen erantzunkizuna gurea entretenitzea da. Jendeak ondo pasatzea, hori da lehenengoa. Baina, bai, ondo dago, aukera dagoenean, onelako historia kontatzea. Seguruenez, denbora bat barru, aztu egingo direnak, nola bai. Eta zerka sartzen da liburuarekin, Erresuma Batuan egin den inkesta batean oinarrituz, esanez Erresuma Batuan inkesta bat egin dena, eta inkestatutako 25% uste du Winston Churchill fikziozko pertsonaia bat zela. Hori ere pasatuko da, noski, beste pertsonaia batzuekin, behintzat 3 traidoretako batekin edo hoietako batekin segurenez. Beraz ez dago gaizki, eta niri benetan zerkasen interpretazioa interesatzen zitzaidan, nola hurbiltzen den historiara. Lagun batek esaten du, entsegu bat dela azken batean. Entsegu bat. Baina eraikuntza, pertsonaiak, amaiera guztiz tragikoa da, guztiaren baturak, ere berri bikaina sortzen du eta kontakizun bikaina. Transizioa edo ez den alde batera utzita, interesgarria nahi iruditu zitzaidan kontakizuna bere horretan. Nik barkatu, baina zerka hemendik dago Donostiatik, esanez, ez zuela prentsa aurreko eratorri nahi, sailari etziolako fokuak endu nahi. Baina lehen unetik, ikustera etorri zenetik liburua egokitzen ari ginela esan zian. Nik uste dut ez duela egokitzapenik, lasai arkituko diogu egokitzapenen bat. Eta hartu genuen lehen konversazioetako batean, Albertokin eta bar, konfiantza botu hain handia eman zioten,
esan nion gidoiak irakurri, eta esan zidan ez, konfiantza osoa dut zuegan, eta Albertok esan duen bezala, suspensa handiarekin zigon jakiteko zein zen zerkasen iritzia. Eta mezua bidali zigunean egindako analisiarekin, sailekusi ondoren, pixu handi bat kendu genuen gainetik, ze mezu zoragarria izan zen, eta asko eskertu behartzaio, eskatu genioan bakoitzean, etzen sartu, beraz luxua izan zen, eta gainera gustatu egin zitzaion. Hor badago kaldera bat. Buenas tardes. Disculpad que vuelva un poco al tema de la construcción. Barkatu, baina maskaradun pertsonaiaren eraikuntzan berriro sartuko naiz gai horretan. Antzez lanean badago gai hori, entseguak egiteko. Eta aurkitu zein den pertsonaia horren lekua eta eraikuntzarekin ausartzera. Behar bada, Eduard, gehiago ikusi dute askoz ere konstrukzio potenteago batekin. Eta baita ikusi du nola landuzun azentua zura aurreko lanetan, Manolok ere seguruenez. Baina nire galdera da ikusentzunezko Espainiarrean, telesailetan eta zineman baduzu leku hau lan egin ahal izateko nola kudeatzen duzue, esan du bezala, Albertorekin aukera izan du, baina oroar aurkitu dezakezue lan espazio hori zentzu horretan, eskerrik asko. Orain arte baina hemendik aurrera proiektu bakoitzean ikusiko dugu, baina hala ere ausartzea da hemen gaia, eta ikusten nuenean egiten ziren txurtxilak hortik, gustatuko litzaidake hori zerbait antzekoa egitea. Baina atsegina da, egia esan niretzat garrantzitsua da konpainia ona izatea. Hau da, zuzendari berri batek esango bali hau egitea, nik esango nioke konposizionan batean, esango nuke, guazen ondo hitz egitea aldez aurretik, nik konfiantza izan behar dut, nik ondoan dudan ekipoan. Eta, Eduard, esaten zian, karrila pixka gehiago, gutxiago, esaldia horrela, beste modu horretan, beraz. Horrelako lan batean, nik lan honetan ezin nuen etxeko lan guztiak etxetik aneki, eta eszena bakoitza jun, hau da lan txikia zen, esaldi bakoitza, eszena bakoitza ikusi non zegoen oso arriskutsua zen, antzezlea eta pertsonaia lotzea oso sotila zen, eta hemen nagoenez gero aprobetxatu behar dut, esateko hori badela on Santiago Carrillo antzeztea. Bera bai da galtzailea handia eta funtsezko eginkizuna izan zuen demokraziaren historiarentzat. Eta uste dut aizete bat pasatu zela bere gainetik, Felipe González izenekoa. Eta uste dut merezi duela bintzat atal bat eta badu sail honetan. Txalo egin nahi baduzue, txalo egin, Nire kasuan, nire hurbilpena, abentaila bat nuen. Hau da, enintzela inezaguna, eta bere irudia eta hitz egiteko modua, mugitzeko modua, etzen hain ezaguna, etzen aurren beste atera edabideetan, nire kidek egiten zuten bezala, beraz, lasaitasun antzeko bat nuen zentzu horretan. Nuen behar imitaziorik, hau da, berak bezala hitz egin. Baina bai behar nuena nire burutik ateratzea zen. Eta horrek lagundu dit ikaragarri, ezaugarritzeak eta jantzia, Fernando Garziaren jantziak, Nacho Diazen lana, eta Yolandarena, benetan niretzat izan da, ze alde batetik entsegueterazoa, zurbildu nahian, kasu honetan pertsonaia horren adinaren zama, berak hitz egituko zuen modua, nik ikusi izan ditut elkarrizketak eta pixka bat, ni oso programatikoan nintzen, baina programatiko izatea eta osoan, ezin nuen egin, beraz uste dut ez dela horren garrantzitsua, eta bere energia hartzea, bera dineko energia. Alberto asko insistitzen ziren.
Hau da, pertsonaia bat karrera militarrean zegoena, eta bere gorputza modu desberdinean jartzen duena. Beraz, elkartzean seguetan ikusten genuen guztia, eta gero jadanik, gero hor, lehen inpaktua izan zen, diputatuen kongresuan antzestea, benetan inpaktu bat izatzen gu guztiontzat. Eta horrek esan nahi handia ekarri zuen, eta egunetik egunera erikiz joan ginen. Nire kasuan ni deitu zidaten Baleirek eta Isabel Serranok ikasten zuzendariek eta esan zidaten Adolfo Suarezen egin esan nahi nuen eta berehala pentsatzen dut burua galdu dutela. Nik enuen uste nik hori egin ezakenik komentatu zidaten Alberto atzean zegoela eta planoa izango dudan Manolo Solorekin, Eduardo Fernandezekin eta beste jende batekin. Ez daudenak hemen Mambik Esparber, David Llorente, Oscar de la Fuente, benetan zoragarri direnak eta nola esango diot ez honi, naiz eta beldurra eman egin behar nuen proiektu honekin hasi nintzen zorabio handiarekin. Beldurrarekin ze goxoki pozoitu bat izan ziteken. Eta lan handia egin nuen, bisionatuan, nire burua ikustea, nola zen Suarez, karakterizazioarekin jokatu genuen, baina nik benetan sudurre gezurrazko bat daukat. Gainerakoa da asko fijatu nintzen zekeinu egiten zituen nola zuen ahoa, nola erabiltzen zuen begira da, beraz, gauza bat gertatzen da tartean, Suarez desagertu egin zen bizitza publikotik orain dela asko. Eta legenda, kondaira, historio bat sortu zen. Bakoitzak Suarez desberdin gogoratzen dut denbora asko pasatu delako. Eta orduan nola utz niezaioke, nola utz nezaken ikusle bakoitza pozik, Suarez hori ikusteko, eta bakoitzaren oroimenarekin bat egiteko, eta hor konektatu nuen, Eduard esan duen horrekin. Hau da, ez nuen invitazio bat egin nahi besterik gabe, ze uste dut hori impostatua izango zela, eta akats bat egingo genuela, hau da, zerbait fartxaren bat egiten ariko bagina bezala. Eta hitz egin genuen batez ere energia sortu nahi genuela edo norbaiten espiritua, gaitasuna izan zuena egin zuena egiteko. Hau da, norabiteko nasketa bat da. Hau da, antzeztu beharreko pertsonaiaren artean, antzezlearen artean, eta nola lotu dezakezun modu jakin batean batzuetan, denok buruan dugu, eta gutako batzuk buruan dugu, ez dakit, Suarezen diskurtsua nola izan zen. Eta saiatu nintzen errepikatzen, ahalik eta gehien, adibidez, Espainiak bustitzen dituenean hitz egiteko, hori egiten nuen. Alberto oso zehatza da, ñabardura kontutan hartzen ditu, eta egoeran zaudenean, oraindik ere, ñabardura gehiago zaindu behar dituzu. Suarez kameraren aurrean dago, diskurtsoan, elkarrezketak egiten telebistan, eta irudi oso publikoa da. Guri interesatzen zitzaigun ikustean olakoa den, bulegoan zegoen, Suarez norbaitekin hitz egitean, edo elkar ulertzera iritsi nahi duen batekin dagoenean, alderdi humano hori ere sortu behar izan dugu. Uste du Zerkasen liburuan aztertu egiten dela izaera hori, pertsonaiaren izaera hori, baina irudi horretatik harago interesatzen zitzaigun. Ikusi nahi genuen nolakoa zen gizona, hori guztia egin zuen gizona. Eta hortik lan egiten saiatu naiz. Y todo esto que hemos dicho a veces sale bien. Esan duguna guztia batzuetan ondo ateratzen da, baina beste batzuetan ondo egin arren gaizki ateratzen da, ematen du oraingoan ondo atera dela. Ikusiko dugu gaur gauean, ez baitugu ikusi. Bai, hemen zuzendariari galdetu nahi diot, ea uste duen. Dena, uste Zerkak esaten du funtsezkoa badakigula otsailaren 23 inguruan, baina oraindik materiala dagoela desailkatzeko. Zuri Zerkasen kontakizuna interesatzen zaizu, 3 traidoreren inguruan, ez? No. Ez. Esan nahi du niri hasieratik interesatu ninduena izan zen kontakizuna. Historia maiuskulan interesatzen zait, eta asko, bestela luke zentzu handirik izango proiektu hau egiteak.
Nik esan nahi dudana da, horrek tira egin zuela nigandik hasieran. Eta beste galdera da, ez dakit bukatu duzun, edo ez dizudan ulertu. Ea uste duzun, 23F-en ezagutzen diran gai guztiak, edo baote dago materiala desailkatu egin beharko dela. Bueno, egia esan ez dakit, baina bai, badakit grabazioak daudela. Zerkasek jasotzen du liburuan, grabazio batzuk edo zati batzuk galdu egin zirela. Gau hartan egin zirenak, deiak egon zirelako barrutik kanpora, kongresutik egin zirenak ikuste dut zati handi bat, ez dakigula non dagoen. Galdu egin dira. Barkatu. Galdu egin zaizkigu. Barkatu. Non daude giltzak? Supongo que habrá cosas que desconocemos. Egongo dira ezagutzen ez ditugun gauzak eta noiz bai jakingo direna, baina galdera da, ia herri hau prest dagoen, ikuste dut, baietz prest dagoela. Hala, gure demokrazia sendoa dela. Gaur, Javierrek kontatu digu, niri eta Javierri ondartzan geundela, berak liburua atera zuenean, liburua antisistema zen. Mundu guztia liburuaren kontra zegoen baita El País egunkaria eta herri alderdia. Pablo Iglesiasek defendatzen zuen liburua, esaten zuen egitazko liburua zela, 19-20 urte pasa dira. Eta ez da koma bakar batera aldatu, eta orain liburua prosistematza jotzen da. Beraz, kritikatzen zutenak gaur egun lausengatu egiten dute, goratu egiten dute, beraz, sakontasun handiko liburua da. Liburua ez aldatu, baina denborak jende aldatzen du. Azken galdera egingo dugu, ez dakit norbaitek galderarik baute duen, bai, hemen? Hola, mucho gusto y felicidades. Kaixo zorionak, gustatuko litzaidake ekoizpenetik jakin zentzuk izan zituzten erronkak. Karakterizazioa izugarria da, baina olako gai batukitzeak ere beste erronka batzuk ekartzen ditu. Nik kontatuko dizuet, behar bada galdera horretarako, alderdi zehatzetarako, gero Lorentzok esango ditu zerbait, baina Movistarrentzat uste dugu unea zela. Denbora generaman kontatu nahian historia transizioari buruz. Hau da, kontatu daitekeen historia bat. Eta hemendi gure bazkide frantziarrak ditugu, dira kide honenak, eta beraz hasiera bertatikan partekatu genuen, eta hori zen sensazioa. Hau da, iristen zela oso une egokian, eta gogoratzeko zer den askatasuna eta demokrazia, ze garrantzitsua den izatea, eta ze zaila den izatea. Eta hori izan ondoren, egia da, Movistarrentzat behin taldea egin ondoren, gero ondoren etorri den gehiena oso erresa izan da. Zailena izan zen, historioa aurkitzea, ekoizlea oso pozik gaude, eta Albertoko nartzea, eta Albertorekin eta Jose Manuelekin, gainareko guztiak eraman ari izan genituen, beraz uste dutzuk, nik baino beto kontatuko duzula ezaugarri guztiak, zailtasun handiak izan ditugu. Handiena izan zen, lehen ekoizpen plana egin genuenean, eta helburua zen Donostiara iristera. Eta gogoratzen nahi ditu nire Albertoret esan nion badakit, ekoizpen zuzendaritza plan bat, eta deitu nion, esan nion, inhumanoa zela, ez zela gizatiarra. Eta esan zidan bai arrazoi duzu. Baina nik uste du lortuko dugula. Eta lortu dugu eta hemen gaude. Erronka oso garrantzitsua izan zen. Beste bat kongresuan filmatzea. Kongresuak ez du inalako zer ikusirik garai hartakoarekin. Beraz, sofa guztiak aldatzea, domotik aldatzea, eta 3 egunetan aldatzea, ze kongresua lortu genuen, ez dizut esango nola, baina oso zaila izan zen, baina 3 egunetarako bakarrik, eta dena 3 egunetan filmatu bartzen. 3 unitate genituen aldi berean lanean batzu palazen, besteak kongresuko kalean benetan ikusgarria, Moncloan ere filmatu ari izan genuen. Eta tira, jarritako epeak betetzea, benetan oso exigentea izan zen zuzendariarentzat, oso exigentea izan zen, hau guztia egitea,
Eta gainera, erronka izan zen idaztea. Rafa eta Fran, Albertorekin nik lagundu nuen alnuena, baina egokitzapen lan zoragarria egin zen. Nola egokitu liburu hau, nola moztu atalak, nola egin epaiketa. Hau da, sekula ez da inoiz egin, beste erronka garrantzitsua zen. Beraz, aretoa aurkitzea ere bai. Bueno, erronka asko egon ziren eta denak konpondu egin ziren. Movistarre konfiantza handi izan zuen, artekoak ere, hasieratik egon ziren gurekin, ekoizlekideak izan genituen, eta arte sartu zenean, zoragarri irutu zitzaigun, irutu zitzaigun, proiektu honek bertzuen klasea ematen ziola. Mila esker zuen oharrengatik €1. Erronka asko egon ziren eta konpondu joan ginen, ekoizpenean. Zuzendariak ere beste batzuk gainituko zituen, oski. Bueno, yo Tira, tengo el mismo miedo que ellos. ni beldur berarekin sartu nintzen proiektuan. Behar bada, ematen du oso seguru nengoela, baina, bueno, normalean, hau dena barrutik doa. Eta nik ez dut behariek ikustea nahi ze urduri nagoen. Ezakit, komplexuena izan zen kongresua. Eta gero, gidoiaz gainera, gidoi zoragarriera idatzi zuten beraiek biek, ni parte hartu nuen argudioen kasuan uste dut funtsezkoa izan zela, talde bat izatea, elkarrekin joan dena hau aurrera ateratzeko, ez bakarrik talde artistikoa baita teknikoa ere. Denak funtzionatu du oso ondo. Ez da inolako egun txarrik egon, eta itzaltzearen egunean ere egun osoan filmatu genuen, beraz ez dugu segundu bakar bat ere galdu. Ona ekarri alizateko saila. Eta beste aldetik ere uste dut asko oso ondo pasatu dugula egiten. Hau da, ondo pasatu dugula. Baina uste dut hemen bazegoela aldeko haizea ekipoan gogoak hau ondo egiteko eta hori eskertzekoa da noski. Bueno, hementxe uzten dugu prentsaurrekoa txalo bero bat taldearentzat, anatomia de un instante taldearentzat.